Ibone Bengoetxea Eusko Jaurlaritzaren kultura sailburuak esan du esekutiboak ez duela amorerik emango Picassoren Gernika behin-behinean gurera ekartzeko, Onda Baskan egin dioten elkarrizketan azpimarratu du zentzuzko eskaera dela, baina oraindik ez duela erantzun zuzenik jaso. Hain zuzen, igande honetan beteko dira 89 urte Gernika bonbarratu zutela, eta urtero moduan apirilaren 26ko biktimak omenduko dituzte. Iruñeko epaile batek erabaki pertsonal eta zorigaiztoko bati egotzi dio Sanduzelaiko emakumearen heriotza eta horregatik atxilotutako gizona aske utzi du hildakoaren bikotekide ohia ezin dituelako frogak aldatu. Gogoratu dezagun apirilaren 12an emakume bat hil zutela Iruñeko Sanduzelai auzoan, Iruñeko emakumearen aurkako indarkeriaren arloko epaitegiko lehenengo gelako epaileak, baina gizona aske utzi. Eta Bordeleko Hezkuntza Akademiak duela 2 aste ukatu egin zien Ipar Euskal Herriko ikaslei basoko matematikako azterketa euskaraz egin ahal izatea, horregatik azterketak euskarazek sehaskako gurasoi eskatu zien erabakia salatzeko eta Paueko ikuskaritzari, Bordeleko Hezkuntza Akademiako errektoreari eta Parisko Hezkuntza Ministerioari gutunak bidaltzeko, gaur jakinarazi dute astelehenetik 5.000tik gora gutun bidali dizkietela, azterketak euskarazek baina salatu du oraindik ez duela erantzunik jaso. Arratsaldeon eta ongi etorri. EH Bilduk begi onez ikusi du EAJak enplegu publikoaren legean ezker subiranistarekin akordio baterako aukera aztertzeko hartutako erabakia. Hedabideetara bidalitako oharbidez iragarri dute EH Bilduk zuzenketak erregistratuko dituela lege proposamenak aberazteko eta tradizio politiko desberdinen arteko beharrezko negoziazioa errazteko asmoz. Era berean adierazi dute alderdiaren esku dagoen guztia egingo dutela, akordio zabala posible izan dadin, eta koalizio subiranistaren iturriek jakinarazi dute konpromiso irmoarekin lan egingo dutela, euskararen aurkako oldarraldiak geldiarazteko beharrezko baldintzak sortzeko. 11 Euskalgintza Kontseiluko kide izendatu dute ofizialki, ostiral honetan egin du erakundeak bilkura Baionan, eta bertan, aho batez bozkatu ondoren, ongi etorri eman diote komunikabideari. 11 Euskalgintza Kontseiluko kide izendatu dute ofizialki. Ostiral honetan egin du erakundeak batzarra Baionan eta bertan aho batez bozkatu ondoren ongi etorria eman diote komunikabideari. Ainhoa Jauregi Euskal Hedabideko zuzendaria bertan izan da. 11 euskarazko komunikazioaren aldeko apustutik sortu zen eta gaur egun ere helburu argi horri eusten dio. Euskarari ahotsa, presentzia eta espazio propioa ematea. Horretarako gizartearen aniztasuna islatu eta komunitatea indartzea ditu ardatz. Euskalgintzaren Kontseilua guretzat funtsezko eragilea da eta bazkide izateak aukera emango digu elkarlan estuagoan aritzeko, erronka partekatuak elkarrekin lantzeko eta euskararen normalizazioan pauso sendoagoak emateko. Euskalgintza Kontseiluan parte hartzeak beraz 11 euskararen alde egiten duen lanaren aitortza argia dakar. Ainhoa Jauregik adierazi duen bezala, aitortza hau ez da izapide hutsa izan. 11 urte luzez egindako lanaren jarraipena eta konpromisoaren sendotzea baizik. Eskerrik asko harreragatik eta aurrerantzean ere hemen izango gaituzue euskararen aldeko lan etengabe eta konprometituan elkarrekin bide hau egiten jarraitzeko. AEKak doako euskara klaseak antolatu ditu asteazken honetan 100 euskaltegi baino gehiagotan eta horietara 200 lagun baino gehiago gerturatu dira. AEKak doako euskara klaseak antolatu ditu asteazken honetan 100 euskaltegi baino gehiagotan. Helburua inoiz euskara ikasi ez duten hoiengana hurbiltzea izan da, eta 24. korrikak izandako arrakasta dela eta erabaki dute ekimena aurrera ateratzea. Ekimena korrikaren 12. egunaren bueltan antolatu dugu, beti esaten dugu
korrikak ez dela 11 egunez irauten duen karrera soil bat, hortik aurrera ere konpromisoak hartzea garrantzitsua dela eta horren bueltan 12. eguna deitu dugun ekimen hau antolatu dugu. Euskara gara eta izango gara lelopean antolatu dugu eta erakutsi nahi izan dugu AEKan ere Euskararen pizkunde berri baterako konpromisoa hartzen dugula eta horretarako gaurkoan Euskara eskola bat doan antolatu dugu eta maiatzaren 21 mintzodromoak gure euskaltegi guztietan. Horren bueltan gure helburua izan da Euskarara hurbildu ez diren eta hurbiltzeko lehen pausoa eman dezaketen horiek guztiak Euskarara hurbiltzea, euskaltegietara hurbiltzea eta erakustea euskaltegiak toki ireki, erosoak direla guztiontzat eta lehen pausetxo hori ematea euskara ikasteko bidea. Egia da, datuei begira baditugula datu batzuk, 200 bat lagunek eman dutela izena webgunearen bitartez, badakigu ere jende askok izena eman duela euskaltegian bertan e-mail bidez, telefono bidez eta egongo direla ere izena eman gabe etorriko direnak. Orduan, nik espero dut jende askorentzako eta guk orain arte ditugun datuak baino gehiagorentzako euskararekin lehen harreman goxo bat eta gehiagorako gogoekin geratzea jendea. AEKan helduen euskalduntzean aritzen gara eta gure eguneroko lana da, ez? Orain hau eskaini dugu korrikari jarraipena eman asmoz eta hortik aurrera jarraituko dugu ikusten euskararen sustapenean eta pizkunde berri horretarako bidean zein ekimen garatuko dugun eta egingo dugu. Datuek oraindik ere erakusten digute prest dagoen jende asko edo nahiko lukeen jende asko oraindik ere ez dela euskaltegietara hurbildu. Hala ere bai ikusi dugula gorakadatxo bat, ziurrenik diru laguntza sistema berriaren ondorioz, baina bidea oraindik luzea da. Uste dut euskara ikastea irisgarriagoa izan beharko litzatekeela herritarrentzat eta behin hori lortuta hasiko garela ikusten benetan nahia duten horiek guztiak hurbiltzen ari direla. Nik uste aurreiritziak guztiok ditugula, bizitza honetan. Orduan euskara ikasi nahi duen eta pauso hori eman ez duen edozeinek ere izango ditu aurreiritzi horiek. Uste dut horrelako ekimen batekin lortzen dugula nolabait aurreiritzi horiek desmontatzea eta ikusaraztea nolakoak diren euskaltegiak, eta korrikan esan dugu euskara gara, herri ireki eroso bat garela, feminista, euskara kohesionatzailea dela eta hori guztia bada nolabait euskaltegi bat dena ere, ez? Orduan, uste dugu horrelako ekimen batek ikasleak hurbilduko dituela euskarara eta lortzen duela ere hori ikusaraztea. Fokoa jarri dugu bereziki euskara ez dakiten horiengan edo kaixo egunon esaten duten horiengan, baina hortik aurrera agian gehiago ez dakiten horiengan. Orduan euskara ez dakiten pertsonak izango ditugu gaurkoan euskaltegietan. Ikustea zer den euskaltegi bat, gozatzea, disfrutatzea gaurko eguna, eroso sentitzea eta ikustea badutela laguntza, gu prest gaudela euskara ikasteko prozesu honetan laguntzeko eta laguntza sentimendu horrekin ere ateratzea. Oraindik ere doakotasunerako bidean bide luzea dugu egiteko, egia da azken urteetan diru laguntzak handitu direla, baina oraindik ere naiz eta A bat eta B mailan ikasturte honetan diru laguntza handiagoa izan, diru aurreratu behar dute ikasleek eta hori guztien esku ere ez dago, naiz eta gero bueltan jaso eta egia da ere denbora falta ere badagoela, ez? Orduan euskara ikasteko liberazioak izango bagenitu, ziurrenik ikasle gehiago ere hurbilduko litzateke. Eta gero informazioa ere, ez? Askorengana informazioa ez da iristen eta lortu behar dugu nolabait informazioa iristea gero eta ikasle gehiago hurbiltzeko eta euskara ikasten ez daitez. Euskaltegietan jendeak gozatu ere egiten duela ikasteaz gain eta gu prest gaudela prozesu horretan guztian laguntzeko. Pasaden apirilaren 13an Arantzadiko Agustinen konbentuaren desalojoa eman zen. Desalojo horretan 140 pertsona bizitokirik gabe utzi zituen Iruñeko udalak, eta horren inguruan hitz egiteko Negu Gorriak de Etxo a Tetxo kolektiboko Samira Calvo Canillasekin egon gara.
Pasaden apirilaren 13an Arantzadiko Agustinen komentuaren desalojoa eman zen. Desalojo honetan 140 pertsona bizitokirik gabe utzi zituen Iruñeko udalak. Honen inguruan hitz egiteko Negugorriak Derecho a Techo kolektiboko kidea den Samira Kalbo Kanillasekin egon gara. Apirilaren 13an, astelena, goizeko 6:30 hasi zen Arantzadiko konbentu zarrean makrodesalojo bat aurrera eramaten. Bertan 50 polizia, udaltzaingok edo gutxi gora bera eraman zuten aurrera, ez? Ez zegoen Espainiako poliziarik, ez zegoen foruzaingorik, ez? Gertatu zena izan zen bortizki, ez? Eta oso modu autoritarioan eta berealakoan bertan lotan zeuden 75 gazte kanporatu zituztela, oso modu azkarrean, eta beraz gazte hauek ez zuten aukera errealik, ez? Eta duinik euki bertan zituzten dokumentazioa eta migrazio prozesuan zehar zurekin daramazkizun bestelako gauzak jasotzeko, ez? Gainera, haietako batzuk egoera larri horren aurrean autolesioak burutu zizkioten euren buruari, ezen honen hartatzerik egon, beste bat ere atxilotua gelditu zen, eta identifikazio ugariak eman ziren. Bertara, pertsona ezberdinak gerturatu ziren pixkate ikustera zerari zen gertatzen, eta haiekiko jarrera ere bortitza izan zen, ez, represio indarrena. Makrustutzea hau ematen da agindu judiziali gabe, eta beraz Iruñeko udalak aurrera eramandako eta berak ejekutatutako makrodesalojotzat jotzen dugu. Honek dakarren irakurketa politikoarekin eta larritasunarekin, ezta? Desalojonen atzean gauza ugari daude, baina nik uste autu politiko bat dagoela, ez? Edo guk behintzat honen argipen argi bat egin nahi dugu. Dago langile klase migrante berri baten aurrean, ez? Bazterrera eta langile klase berri hau guztiz albo batera ustearen autua. Dago halaber, okupazioaren aurkako jarrera konkretu bat, eta nolanahi ere, pertsona hauen giza eskubideak giza eskubideen ukazio bat, ez? Izan ere, guk makrodesalojoa ulertzen dugu azken pausu bat bezala, baina aurretik egon dira bestelako oso neurri larriak, ez? Udaletxearen partetik izan daitezkenak padroi sozialaren ukapena, erroldatzearen eskubide beraren ukapena, eta dokumentazioa atera alez izatearen jarrera, edo gutxi batzuek gero atera alizatearen jarrera, horrek ere kontrasanean jartzen du, ez, ezkerreko alderdiek, ez, eta gobernuek nolatan ari diren alde batetik esaten erregularizazio prozesu masibo baten aurrean gaudela, eta horrek pertsona guzti hauen, ez, bizitza kondizioak eta baldintzak hobetuko dituela, eta aldi berean tramitazio erregularizazio prozesu hori aurrera eramateko beharrezkoak diren, oinarrizkoak diren dokumentazioa egozten zaie eta konfiskatzen zaie. Makrodesalojonen aurrean ere daude bertan ematen hasiak ziren autoantolakuntzaren hizpide batzuen aurkako jazarpen oso eraginkor bat, eta da, bertan bizi ziren guztira 140 pertsona, 140 pertsona horien artean hasiak ziren ematen guk elkartasuna eta elkarrikiko laguntza ulertzen ditugun harremanak, ez? Hau da, ondokoari lagundu, tramitazio ezberdinetan bide lagun izan, espazio beraren zahar berritze eta egokitzapen lan batzuk aurrera eraman, eta nik uste antolakuntza izpide horien guztien aurrean, ez, justo aste hortako larun batean auzolan bat deitua zen, erabakitzen da nukleo, ez, antolakuntza nukleo hori guztiz apustea eta nukleo horren desagerpena. Desalojo honen aurrean autoantolakuntzaren aurkako hizpide batzuen aurkako jazarpen oso eraginkor bat eman da.
Bertan bizi ziren 140 pertsonen artean elkarlaguntza eta sarea ematen hasia zen eta antolakuntza nukleo horrekin amaitzea erabaki da. Desalojo hau honen aurrean instituzioek hartu duten jarrera izan da, makrodesalojo horren argudiaketa bat egitearena, ez? Argudiaketaren funts nagusia segurtasunaren aitzakipean egin da. Hau da, leku hori ezen segurua, jende honek espazio duinagoak behar ditu. Karo, guk hor, edo nik behintzat plantatu nahi dudan galdera da, bertan bizi ziren 140 pertsona kalean ustea, kale gorrian ustea, seguruagoa den. Horrek dakarren gainera, bizi baldintzen, deterioro batekin, eta horrek pertsonengan ekartzen duen bestelako erabaki batzuk hartzearena, delitu gehiago aurrera eramatearena, delitutzat izendatu nahi baldin badira ere, bizirauteko eta barrez. Bere erantzuna zein izan da, behin-behineko neurriak, ez? Baina hola darama pasaden urtetik eta negu gorrian sartu ginenetik, orduan, behin-behineko neurrien arazoa da, ez duela errotik arazoa konpontzen, pertsona hauei eskaini zaizkiela, 75 kanporatu zituen eta horietatik bakarrik 6 eman zizkien burlatan 3 egun hotel batean, gainontzekoak bidali zituen Tuterara, Parisera edo Bartzelonara. Hori baldin bada egoera honi aurrea hartzea eta gainditzea, eske edonork badaki hori ez dela egoera bati buelta ematea, baizik eta partxe batez jartzea. Segurtasunaren aitzaki horretan, aurretik daudela hirian ere beste historikoki gaztetxeetan eta bestelako etxegabetzeetan beti egiten da segurtasunaren aitzakipean, esan nahi dut, hau eskuineko gobernuei kritikatu diegu ezkerretik, eta orduan ezkerreko gobernu batek aitzaki berdinearekin hau aurrera eramatea, kokatzen zaitu leku politiko batean, ez? Eta gero, makrodesalojoa burutu dela agindu judiziali gabe. Eta burutu da zuzenean, egun horretan bertan, datorren proiektu berriari obretako langileekin. Esan nahi dut, jendeak kanporatu eta momentu horretan bertan sartu hurrengo proiektua aurrera eramango duten langileen materiala eta bar. Orduan, hori ilegala da. Udalaren erantzuna behin-behineko neurriak hartzea bakarrik izan da arazoni emandako erantzuna. 75 pertsona kanporatuak izan dira eta horietatik 6 bakarrik eman zitzaien aukera burlatako hotel batean 3 gau pasatzeko. Gainontzekoak Tutera, Bartzelona eta Parisera bidali dituzte. Desalojoa eman zenetik eta datozen, gainontzeko hurrengo egunetan, egoera oso simplea da, eta da, kale gorrian daude. Batzuek igaro zituzten 3 gauak hoteletan eta gerora berriz kalean daude. Zer gertatu da, haietako pertsona askok, asentamentuak burutu dituztela hiriko beste inguru askotan, talde txikiagoetan. Eta bertara ere, polizia gerturatu da, kasu honetan foruzaingoa, eta identifikatu eta bertatik kanporatu ditu ere. Orduan, estrategia hau leku batetik jendea kanporatu, pertsona horiek talde txikiagoetan banatu irian zehar bizirauteko eta hostigazio maila konstante hori, niri oroitarazten dit kasi estrategia militarretara, esan nahi dute pertsekuzioaren eta jazarpen polizialaren zera horri, ezta? Orduan, egoera hori da, haietako askok jarraitzen dute erroldatze saiakera horretan, hasia den erregularizazio prozesuan sartu alizateko, Iruñeko udalak hori ukatu berri du, atzo, ukatu zituen beste 10. Orduan, hori da gaur egungo egoera. Negu gorriak derecho a techo kanpaina hasi zenean, Katakrak edo Matalaz bezalako hainbat tokiek haien ateak ireki zituzten bizitokirik ez duten pertsonek gaua pasa otorduak egin edo kontsigna bezala haien gauzak gordetzeko. Guk urtarrilean hasi genuen kanpainari deitu genion Negu gorriak derecho a techo, eta kanpaina horren baitan hainbat eta hainbat izan dira pertsona hauei lotarako lekua gosariak eta afariak ez koordinatzen ibili direnak.
Katakrakek bere ateak ireki zituen pernokteen asuntoa bere gain hartzeko eta gozariena ere, ez? Egunero hori 22 pertsonei gozaltzen eman zaie. Bakearen etxak ere bere lokala ireki du eta bertan familia batek bi alaba gazterekin bertan lotan daude. Eta bestalde badaude beste kolektibo batzuk, ez? Eta beste hiriko beste espazio batzuk, Duguna, Antartika, Arrano elkartea, lanean ere ibili direnak, pertsona norbanakoen militantzia gogoarekin eta voluntariotza gogorretatik, koordinatu dituztenak afariak, Matalazeta-Laik ere adibidez orain desalojoa eta gero kontsignak montatu ditu beraien lokaletan pertsona hauek haien materiala gorde dezaten, orduan badago sare bat honen bueltan lanean eta beraz badago arazo honi aurre egin alzaiolaren edo behintzat beste modu batean kudeatu daitekelaren ardura alde batetik eta konbikzioa eta gaitasun reala, ez? LAB, ELA eta Esteila sindikatuek manifestazioa deitu dute hurrengo maiatzaren 9-irako euskaraz bizitzeko eta lan egiteko eskubidearen alde lelopean. Sindikatuek aldarrikatu dute euskarak erabateko ofizialtasuna behar duela eta enplegu publikoan euskaraz zein gaztelaniaren exigentzia partekatu behar direla eta euskararik ez dakiten langilei denbora eta baliabideak eskaini behar zaizkiola. Argia dantzari talde ezagunak herriz-herri egindako landa lanaren bidez desagertzear zeuden dantzak, musikak eta jantziak berreskuratu zituen eta ikerketa lan hori funtsezkoa da egungo euskal dantza ulertzeko. San Telmo Museoak dantza taldearen 60 urteko ibilbideari erakusketa bat eskaini dio, ekainera arte ikusgai izango dena eta bertan izan da Udane Arbeo lankidea. Euskal kultura tradizionalean murgiltzen gaitu San Telmo Museoko argiaren itzala erakusketa berriak. Argia dantzari taldeak 60 urtez egindako lana jaso dute eta bertan topa dezakegu euskal dantzetan erabiltzen diren jantziak, argazkiak, bideoak, artxibo pila bat eta bertan ikus ditzakegu Euskal Herriko dantza nagusienak. Argiak euskal kulturari egindako ekarpena areto batean ezin da bildu, baina begirada zabala eskaintzen saiatu gera. Hemen gaude orain, bidean egindako lana doinu, jantzi, argazki eta bestelako objektuen bitartez erakusten. BBK-ko bat kanpeko 70 ikasle BBK kunan izan dira ostegunean fundazioak antolatutako lehen promaton ekitaldian de Bridgeren elkarlanean. Etorkizuneko etxean karbono aztarna murrizteko duten irtenbideak garatzeko asmoz, adimen artifizialari instrukzio argi bat ematea izan da erronka. BBK Bootcampek lehen prompt-aton ekitaldia antolatu du ostegun honetan BBK kunan. 70 ikasle inguruk hartu dute parte eta BBKko ingurumen arloak proposatutako erronka bati erantzuna eman behar izan diote adimen artifiziala ardatz hartuta. Zehazki, etorkizuneko etxean karbono aztarnak murrizteko irtenbideak garatzea izan da helburua. Ekitaldia BBKak lanbiderekin elkarlanean bultzatutako edizio baten barruan kokatzen da eta bootcampeko ikasleek parte hartu dute. Parte hartzaileak hainbat arlotan espezializatzen ari dira, besteak beste zibersegurtasunean, data scienceen edo marketing digitalean. Arratsaldean BBK Bootcamp Alumni Day ospatu dute BBK aretoan. Guri ematen digu erremintak eta nola erabili programak, gero enpresa bati zelan auditoria bat egin edo zibersekuritatea gehiago handitzeko enpresa digitaletan. Marketing digitalean azkenian badaukagu alde bat badela teknikoa eta auditoriak ere egiten ditugunan eta bertan adimen artifiziala erabiltzen dugu eta beste bat badela estrategiari buruz eta nola pertsonekin
tratatu behar dugun. Jardunaldiaren helburua bootcamp komunitatea berriz elkartzea, ezagutza partekatzea eta sektorearen etorkizuna inspiratzea izan da. BBK Bootcamp 2018an sortu zen eta Debritzerekin elkarlanean dihardu 2022tik Bizkaian eta Euskal Autonomia Erkidegoan talentu digitalaren garapena sustatzeko erreferente bihurtuz. Gure aldetik besterik ez, informazioa astelehenean izango duzu hemen betiko lekuan eta betiko orduan, gogoratu albisteak une oro gure sare sozialetan eta hamaika.eu dituzuela eskuragarri, Sua taldearen Martxoa abestiarekin utziko zaituztegu. Astelehenera arte, asteburuan.